enpresaren mugimenduen koordinazioa eta zehaztapena, Lanabes kontable batzuren bitartez egiten da. Alde batetik, errealitatea jasotzen duten Lanabes kontableak ditugu. Besteak beste, faktura, trukerako letra eta txekea. Faktura, idazkitxo bat da, non saltzaileak erosleari saldutako produktuen zehaztasunak eta prezioak adierazten dizkion. Horrezaz gain, bertan ageri dira eginiko operazioei nahiz produktuei dagozkien zergak ere. Trukerako letra agiri bat da non pertsona batek ordainketa agintzen duenak beste pertsona bati ordaina jasotzen duenari diru kopuru bat ordain diezaioten agintzen den. Txekea ordain agiri bat da. Txekearen bitartez, pertsona batek bere kontu korrontetik nahi duen diru guztia eskura dezake. Faktura, trukerako letra, nahiz txekeetako datuak, eguneko liburura aldatzen dira, modu kronologikoan. Eguneko liburura aldatzen den idazpen bakoitzak, aldez aurretiko analisi kontable bat eskatzen du. Zein den arrazoia eta zein ondorioa, zehaztasuna eta sorburua jakiteko. Idazpen bakoitzean, data, kontzeptua, kontuaren izena eta kantitateak zehaztu behar dira. Faktura hau maiatzaren 12koa da, eta koloretako hiru orri fardelen erosketa bati dagokio. Printmasterrek fakturatzen du modu honetan. 16.000 pezeta horriak eta 2.000 pezeta balio erantziaren gaineko zergak. Kaxak ordaintzen du. Ongi da. 16.000 pezeta kargatuko dituz bulegoko tresna kontuan. Hau da, zorra zutabean jarriko dut. Maiatzaren 12a jarriko dut. Eta azkenean kontzeptu bezala printmaster koloretako horriak jarriko dut. Zenbat izan da beza? 2.000 pezeta. Beza guk ordaintzen dugunez, bez jasanaren kontuan zehaztuko dut. Kargo bat denez, zorra zutabean jarriko dut, data eta kontzeptu berarekin. Faktura guztira zenbat da? 18.000 pezeta. Ba, kaxa kontuan sartuko dut, bertatik atera baita dirua. Hartzekoa zutabean, ordainketa baita, 18.000 pezetako idazpen bat zehaztuko dut. Data eta kontzeptu berarekin. Ikuste ezagun urrengoa. Bizikletak erosteko eskatu genuen kredituaren interesak dira. Horrela, banan-banan zehaztuko ditugu idazpen guztiak. Datu guztiak sartu ditugunean, dataren arabera ordenatu eta dena prest izango dugu liburu nagusia prestatzen hasteko. Liburu nagusiak eguneko liburuan dagoen informazio guztia sailkatu egiten du, kontu bakoitzaren egoera une oro jakin ahal izateko. Kontu bakoitzari liburu nagusiaren orrialde bat eskainiko diogu. Ikuste ezagun, bezeroa kontuaren idazpenak esango dizkizut. Jarrezazu, 35.000 pezetako ordainketa bat TIRSA garraioa kontzeptupean. Eta ekainaren 3a datarekin. Jarri beste ordainketa bat. Horrela beteko dugu liburu nagusia. Hori eginda, urteko kontuak egin behar ditugu. Izenak dioen bezala, urteko kontuak urtea bukatzean egiten dira. Urteko kontuak argibide kontableak agertzen dituzten dokumentuei deritze. Urteko kontuak urtero egin behar dira eta derrigorrez aurkeztu eguneko liburuarekin batera. Urteko kontuak hiru dokumentuz osatuak daude. Balantzea, irabazi eta galeren kontua eta txostena. Balantzea urte oso batean gertatutakoaren emaitza da. Urte hasieran eta bukaeran balantze bana egingo dugu. Horrela,
urtea nola hasi dugun eta nola bukatu dugun jakingo dugu. Presta dezagun balantzea. Ongi da, liburu nagusia hartuko dut. Lantegiko kaxa izendatu dugun kontuan, 300.000 pezetako saldoa dugu. Bankuko kaxa kontuan, kontu korronte bat daukagu, non 840.000 pezetako saldoa dugun. Egindako bideoak kontuak esaten digu, 225.000 pezetako saldoa dugula oraindik kobratzeko. Garraio tresna kontuan, 900.000 pezetako balioa duten 10 bizikleta agertzen dira. Eraikuntzak kontuan, 5.000.000 pezetako saldoa agertzen da, hau da, gure eraikuntzaren balioa. Kapital soziala izeneko kontuan, 3.000.000ko saldoa dugu. Enpresa sortu genuenean, 3 bazkideok jarri genuen milioiak dira. Bakoitzak bana, gogoratzen duzu. Bankuetako kredituak kontuan, 4.000.000 pezetako saldoa dugu, eskatutako kredituen balioa hain zuzen. Hornitzaileak kontuan, 200.000 pezeta ditugu ordaintzeke. Hori da dena. Ongi da, ikus dezagun zein den emaitza. Dena ongi egin badugu plateretako bi kopuruak berdinak izan behar dute. Horrelaxe, pixkanaka egingo genuke balantzea. Sondo dago. Ikus dezagun orain zer den irabazien eta galeren kontua. Irabazien eta galeren kontuak urtearen emaitza zein izan den esaten digu. Hau da, irabazirik ala galerarik izan den, zenbatekoa izan den galera edo irabazia eta bere konposaketa. Hori jakinda, erabakiak hartzeko moduan gaude. Kontu hauek egiteko, kontu txikiago batzuren laguntza beharko dugu. Kontu txiki hauei, kudeak eta kontuak edo sarrera irteera kontuak deritze. Irteera kontuek, zorra zutabean biltzen dituzte idazpenak. Sarrera kontuek aldiz, hartzekoa zutabean. Apirilaren 10ean garraio bat egin genuen 12.000 pezetagatik. Sarrera, ezta? Beraz, hartzekoa zutabean jarriko ditut 12.000 pezetak. Ekainaren 8ean beste garraio bat egin genuen. Kasu honetan, 8.500 pezeta kobratu genuen. Jarrezazu hartzekoa zutabean. Hori da. Ez aldugu gasturik, alegia irterarik. Bai, badaude, ta ez gutxi. Hora lehenengoa, abuztuaren 8ean bi bizikleta konpondu genituen, eta 26.300 pezeta ordaindu genuen. Zer egingo diogu ba? 26.300 pezeta, zorra zutabean. Gehiago? Zorra zutabeko idazpenen gehiketaren emaitza hartzekoa zutabekoenarena baino txikiagoa bada, pozik izan gaitezke. Saldoa hartzeko duna izango baita. Irabaziak izan direnaren seinale. Balantzea eta irabazien eta galeren kontua egin eta gero, txosten bat prestatuko dugu, bietan agertzen den informazioa garatzeko eta azaltzeko. Txostena burutzeko eredu ofizialak daude. Eredu arrunta eta eredu simplea. Hiru agiri hauek, balantzea, irabazien eta galeren kontuak, eta txostena, hau da, urteko kontuak, urtea amaitu eta 3 hilabeteko epean burutu beharko dira. Urrengo hilabetean, merkatal erroldan aurkeztu behar dira eta. Ongi da, adiskideak, nik ez daukat ezer gehiago esateko kontabilitatearen gainean. Beraz, gaurkoa hementxe bukatuko dugu.